Xabatentzat natura, ardura, itxura eta ura. Ekologista naizta, gustatu natura, hori da behar dena guretzat ardura. Polita egiten du, behintzat itxura, fabrikak zikintzen du errekako ura. Johannesentzat tarteka, oreka, txapelketa eta beteta. Bertxotan aritzen naiz gustora tarteka, baina ezin harrapatu nerbioen oreka. Gaur oraintxe ere nago nerbioz beteta, ojala bukatzea